Gaur munduko turismoaren goibilera hasi da Donostin, Urtsalan protesta bat egin da, gaur egun dagoen turismo eredua salatzeko. Gero Arrastian Gladys Enea parkean hainbat hitzaldi egin dira eta ostean asamblea da. Ez dago itzultzerik. Hori eta gero Tabakaleran bildutak zeuden turismo erakundearen goi funtzionarioen aurrean protesta bat egin da. Euskeria edan ase arte beretik ez aski izango galtzer zauderarik. Edan ase arte beretik ez aski izango galtzer zauderarik. Eta oldartu egin da, bi manifestari atxilotu ditu eta hainbat pertsona identifikatu ditu. Horren ostean kordoi bat sortu dute manifestariei Tabakalera aurrean jartzea galaraziz eta bidea moztu ia ordu batez. Animatzen zaituztegu egongo diren ekitaldi eta hitzaldietara batzen, bereziki ostiralean egingo den turistifikazioaren kontrako manifestaziora batzen.